Kaixo guztioi, fisika gustatzen zaizue? Bideo honetan, bikien paradoxa azalduko dizuet. Horretarako, bi bikiren istorioa kontatuko dugu. Prest al zaudete mundu berri bat ezagutzeko? Baziren behin, Ane eta Maria izeneko bi biki. Egun batean, Anek bidaia espazial bat egitea erabakitzen. Maria, lur planetan gelditzen den bitartean. Anek, argiaren abiaduratik gertu bidaiatuko du. Hau da, abiadura erlatibista batekin. Urteak pasa ondoren, Ane lurrera itzultzen da. Baina, Mariarekin elkartzean, konturatzen dira, Ane, hau da, espazioan egon den bikia, Maria baino gazteagoa dela. Baina, istorio guztiek daukate beste bertsio bat. Eta, ez alda zilegi istorio hau Aneren erreferentzia sistematik kontatzea? Kasu horretan, Ane geldi dago bere espaziontzian, eta Maria lurrarekin batera urruntzen ikusten du. Aneren ikuspuntutik, Mariarekin elkartzean, Maria gazteagoa dela ikusi beharko luke. Argi dago, bi ikuspuntuak kontrasanean jartzen direla. Nola gerta daiteke hau? Honen arrazoia, hurrengoa da. Denbora, erreferentzia sistemaren araberakoa da. Lehenengo, finka dezagun argiaren abiadura berdina dela erreferentzia sistema guztietan. Hasteko, denbora desberdinak neurtzaren azalpena emango dugu. Horretarako, linterna baten laguntzaz, argiak egindako ibilbideak aztertuko ditugu, bi bikien ikuspuntuetatik. Goazen, Aneren ikuspuntua espaziontzian aztertzera. Ane, abiadura erlatibista batean mugitzen den espaziontzian igo, eta linterna bat kokatzen du zoruan. Anek, argizpiak zabaia jotzeko behar duen denbora neurtu nahi du. Jakinik espaziontziaren altuera L eta argiaren abiadura C direla, argiak L zati C denbora behar du ibilbide hori egiteko. Mariaren erreferentzia sistematik, aldiz, espaziontziaren abiadura, argiaren abiaduratik gertu dagoenez, linternak igorritako argizpiaren norabidea aldatu dela ikusiko du. Linternatik ateratzen den argizpia, Mariari lehenago heltzen zaio zabaian jotzen duen argizpia baino. Eta, denbora tarte horretan, espaziontzia mugitu egin denez horizontalean, argizpiak ontziaren zoruarekiko alfangelu bat sortzen duela ikusiko du Mariak. Abiadura handitu ahala, angelua txikitu egingo da. Propietate trigonometrikoa erabiliz, erraz ondorioztatzen da, Mariak neurtuko duen denbora L zati C bider sin alfa dela. Gogoratu, C berdina dela erreferentzi sistema guztietan. Desplazamendua horizontalean gertatzen denez, espaziontziaren altuera L ez da aldatuko, eta esan bezala C ez da aldatzen. Konpara ditzagun lortutako emaitzak. Mariak T berdin L zati C sinu alfa neurtzen du. Anek aldiz T berdin L zati C. Beraz, argi dago, bi bikiek denbora desberdina neurtzen dutela. Mariak, Anek baino denbora gehiago neurtzen duelako gertakari berdinarentzat. Orduan, zer dela eta igarotzen da denbora motelago Anerentzat eta ez Mariarentzat? Anek jasaten duelako azelerazio. Ondorioz, mekanika klasikoak utz egiten du honetan, eta abiadura handientzako teoria berri bat behar du, erlatibitate berezia. Bueno, lagunok, hau izan da dena, eta badakizue, zuen lagunek baino gehiago bizi nahi izatekotan, espaziora joan.